Sexu bidez transmititzen diren infekzioak dira, hitzak esaten duen bezala, sexu harremanetan kutsatzen garenean mikroorganismo batekin horiek ematen dituzten infekzioak. Hainbat daude, ezta? Baina egia da, badaude batzuk askoz ere arruntauak direnak maiztasunaren aldetik. Eta hor daude adibidez gonorrea deitzen dena, edo klamidia deitzen dena, edo sifilia deitzen dena, edo herpes simplea, edo trikomoniazia edo vaginitisa deitzen dena, ezta? Denak komuna dutena da sexu harreman bati esker transmititzen direla eta sexu bide horretan, genitaletan, printzipalki kalteak ematen dituztela, ezta? Esate baterako, zer eman dezakete guzti horiek, batzuk, gonorrea eta klamidia esate baterako, ematen dute antura, inflamazioa, uretran, eta horregatik uretritisak ematen dituzte, edo zerbizean eta zerbizitisak ematen dituzte. Beste batzuetan, adibidez, sifiliaren kasuan, ematen ditu garuak egongo balira edo ez hainbeste uretritisak eta zerbizitisak baizik eta lesio batzuk inflamatu egiten direnak eta garu moduan ikusten direnak. Naiz eta gero batzuetan eratu egiten dira gorputz osora eta beste sintoma batzuk eman, ezta? Edo herpes simple virusak ematen duena da ziskuak esate baterako genital horietan. Hau da, herpesak ahoan edo espainetan izaten ditugun moduan, kasu honetan genitaletan ditugu, ezta? Hori da herpes simplearen kasua genitaletakoa, ezta? Sexu harremanei esker transmititzen dena. Eta gero daude beste batzuk adibidez vaginitisak direnak, trikomona parasitoak ematen duena, trikomoniazia deitzen den bai, zientifikoki. Vaginitisak hitzak esaten duen moduan da vaginaren antura bat, ezta? Edozein kasutan batzuk ala besteak izan, garrantzitsua dena da arreta handi hartu behar dugula, ezta? Esate baterako batzuetan ikusten duguna uretritis horietan edo klamidia horretan ikusten da uretratik sornea sortzen dela, ezta? Eta sorne horrek badu usaintzarra batzuetan, beste batzuetan ez, hau da. Segun eta zein dan, modu desberdinez ikusten da klinikoki. Baina guztiek esan bezala komuna dutena da sexu inguru horretan edo aparatu genital horretan kalteak agertzen direla. Eta batzuetan eratu egiten dira ez bakarrik genitaletara, baizik eta uskira edo ahora edo beste leku batzuetara zeren arabera, segun eta sexu praktikak nolakoak diren logikoa den bezala. Nik uste dut, azken finean, igoera hauek bereziki izan dira gehien bat beldurra kendu diogulako nolabait esateko gaixotasun guzti hauei, ezta? Hau da, badira gaixotasun batzuk hor daudenak, baina, pentsatzen dugu arazo askorik ez dutela ematen, eta hori dela eta, ez ditugu babes neurri nahikoak hartzen hori saihesteko, ezta? Eta esan bezala bada kezkatzeko gauza bat. Batzuetan posible da inolako sintomarek izatea, asintomatikoak edo sintomarik gabekoak izatea, ezta? Beraz, detektatzen ari garena da bakarrik edo kasuistika hori sintomak dituzten pertsonak. Orduan, ziur kasu gehiago ere badaudela. Infekzio guzti hauek printzipioz oro har sendatu daitezkela. Ez danak, esan bezala asko daude, eta guztientzako ez daude sendagai eraginkorrik, baina garrantzitsuenak direnak, bai esan bezala gonorrea bat, edo klamidia bat, edo herpes simplea, edo sifilia bera, badaude botika edo sendagai eraginkorrak, ez da momentu honetan. Hemen garrantzitsuena dena da, ahalik eta arinen, esan bezala diagnostikatzea eta tratatzea. Zeren eta zenbat eta denbora gehiagotan itxaron, edatuagoa egongo da mikroorganismoa gorputz osoan zehar. Eta horren ondorioz, eman behar ditugun sendagaiak desberdinak izan behar dira, denbora gehiagotan hartu behar dira, eta horrek baitere tratamenduan komplikazioak egotea ahalbidetu ditzake. Zenbat eta kasu gehiago egon munduan, argi dagoena da botika gehiago erabili behar ditugu. Eta horrek egiten duena da zenbat eta botika gehiago erabili, azken finean bakterio hauek
eraldatzen dira. Bakterio hauek duten ahalmena da eraldatzen joateko bizitzarekin aurrera, esango genuke gu gizakiok eraldatzen garen moduan, eta bakterioak eraldatzen baldin badira, posible da bereganatzea erresistentziak. Hau da, erresistenteak bihurtzea momentu honetan erabiltzen ditugun botika hoien aurrean. Garaiz tratatzen ez baldin badira eta garaiz diagnostikatu eta tratatzen ez baldin badira, azken finean mikroorganismo horiek gure barnean daudenez ez dira gelditzen bakarrik sexu inguru horretan edo genital inguru horietan. Baizik eta ailega daitezke baita ere odolera. Eta odoletik, logikoa den bezala, gorputzeko hainbat lekutara. Eta horrela, esate baterako ailega daitezke bihotzera, bihotzeko arazoak emanez, ailega daitezke artikulazioetara, artritizak emanez, inkluso batzuk erlazionatuak daude minbiziarekin eta umetokiko lepoko minbiziak eman, edo zerbizekoak, edo ahoko minbiziak eman. Hau da, larritasuna handitu egin daiteke, ez da bakarrik gelditzen nolabait esateko genital horietan. Azken finean, lortu behar duguna da, preservatiboekin eta ezi batzuk jartzea kontaktua dagoenean bi pertsonen artean, sexu harremanei esker, fluido horiek ez transmititzeko pertsona batetik beste batetara, ezta? Beraz, ezi muga horiek jarri behar ditugu. Prebenitzeko beste modu batzuk esate baterako da, pertsona bat kutsatuta baldin badago, alden neurrien aholkatzen da sexu harremanik ez izatea kutsatua dagoen bitartean, logikoa den bezala, ezta? Bere sexukidei ez transmititzeko. Edo beste modu batzuk esate baterako dira, aldizkako kontrolak egitea, ezta? Hau da, oso garrantzitsua izango litzateke, aukera egotea, jakiteko ea benetan kutsatua gauden ala ez, jakinda, esan bezala sexu bidez transmititzen diren infekzio batzuk asintomatikoak direla, beraz ez dakigu benetan kutsatuak gauden ala ez. Orduan, egin beharko lirateke aldizkako kontrolak, ambulatorio mailan edo beste leku batzuetan jakiteko benetan kutsatuak gauden ala ez.